txoritxoaren arrautza. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Baserri batean, ama, aita eta ume asko bizi ziren. 12 hain zuzen ere. Hainbeste ume izan da jatekorik ez zuten izaten. Negua iritsi zenean, elurrak dena estali zuen, eta zuten gutxi hori galdu zuten. Hantxe ikusten zituen aitak bere umeak dardarka, eta ama saiatzen zen altzuen moduan zerbait egiten. Egun batez goroldio zopa egin zuen, baina goroldio zopak ez du sabela betetzen. Halako batean aitak esan zuen tira. Hemen eskopeta bat dut eta kartutxo batzuk eta joango naiz ea zerbait eizatzen dudan. Hartu zuen eskopeta bizkarrean eta joan zen, han elurraren gainean basoan barrena. Halako batean ikusi zuen, zuhaitz baten adarrean, txori eder bat, urdina eta horia zen, eta sekulako kantu ederra egiten zuen. Eskopeta hartu, apuntatu, eta tiro egin behar zionean, ikusi zuen txoria dardarka hasi zela. Begira, nere umeak bezala. Pena sentitu zuen eta eskopeta berriro gorde zuen tirorik egin gabe. Orduan txoria pozpozik, etorri eta hemen sorbaldaren gainean jarri zitzaion. Ara, etorri nahi alduzu nirekin etxera. Ta ara abiatu ziren etxera, iritsi zenean txoriarekin haze poza hartu zuten etxekoek. Prestatu zioten belarrezko abi bat suaren ondoan, eta hantxe jarri zuten. Jateko zuten gutxi hori eman zioten jateko, eta gauean harekin jolastu ziren. Pozpozik geratu ziren denak. Hurrengo goizean ikusi zuten txoritxoak arrautz bat jarri zuela. Aitak arrautza hartu eta esan zuen tira. Saiatuko naiz saltzen ea zerbait ematen didaten. Herrira joan merkatariari eskaini, merkatariak ikusi eta esan zuen, arrautz honek urre asko balio du. Abai, hori behar dugu guk, gure etxean, urrea. Horregatik hirira joan zen eta ean zerbait ematen zioten. Hirira iritsi zenean, merkatariak hartuta, bai, tori eta eman zion urre pilo bat. Urre horrekin erosi zituen manta batzuk, arropa batzuk, eta behar zuten janaria. Eta etxera joan zen. Hurrengo egunean, txoritxoak beste arrautza bat jarri zuen. Eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat. Horrela, hasieran pobrea zen familia hura, aberastu egin zen eta lasai eta pozik bizi ziren. Inguru haietan gaztelu batean jauntxo bat bizi zen. Danetik zeukan, baina netzan inoiz konformatzen. Eta jakin zuen nola bazen inguruetan etxe batean txori bat berezia. Eta erabaki zuen txori hori lapurtu behar zuela, ostu behar zuela. Eta horrela egin zuen. Gauez sartu zen etxe hartara. Txoria hartu, lapurtu eta gaztelura eraman zuen. Hantxe sartu zuen urrezko kaiola eder batean. Urrezko kaiolan bai, baina txoriak ez zuen egunaren argirik ikusten. Hurrengo goizean joan zen. Baina ez zegoen arrautzik. Eta hurrengoan ez da ere. 3. egunean jarri zuen arrautz bat txoritxoark. Orduan erregeak kaiola ireki, arrautza hartu eta lasterka joan zen hirira arrautz hori saltzera. Merkatari batengana joan eta esan zion, tori arrautzau, honek urre asko balio du. Merkatariak arrautza ikusi, arrautz arrunt bat zela ikusi eta beste bat iziria sartu eta plas bota zion kopetean. Erregea orduan, haserre bizian joan zen berriro bere gaztelura, eta esan zuen, txori hori akabatu behar dut nik oraingoan. Joan zen kaiolara eta txoria etzen bertan. Arrautza hartzeko kaiola zabaldu zuen, baina hainbeste presa izan zuen arrautza saltzeko, ez zuela berriro itxi. Txoriak ihes egin zuen eta basora joan zen. Udaberri osoan zehar egontzan, hantxe, basoan, bueltaka eta bueltaka. Eta negua iritsi zenean, bere lagunen etxera bueltatu zen. Suaren ondoan, gordetzen zioten, kabi goxo horretara. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila
jende onaren sutondoan.